telelanaren ingunuan oraindik e, eh, dagoela astertzeko eta eta egiteko, ez? E, konsilioz ba, neurri egoki bat izan daiteke, baina e, bueno, behar bezala arautu behar da, genero ikuspegia e, txertatu behar da, e, telelana arautzerakoan, e, bueno, ba, tram, emakumentzako trampa bat izan ez da ez? E, ezin duguna onartu da, telelanaren ba, tele bitartez edo beste e, bueno, ba, proposamenen bitartez emakumeak e, ba, mundu lanetik baztertzea. bastertzea, ez? Horrezegatik e, funtzeskoa da e, e ikuspegia txertatzea, zeren eta, bueno, e, inoiz bizizan ez dugun egoera honetan, telelanak gora egindu nabarmen, aurreko e, egoeran e, bueno, ba, ba, datuak e, ba, kontuan hartzen badaguz ikusten dugu zelangora egin dauen baina arazo batzuk ere sortu dira, ez? Emakume askok oso gaizki pasatu dute, eh bueno, ba era berean lana eta saentza e, ustartu behar izan e, daudinean, ezta? Da, Horrezegatik, eh azpimarratzen dut arautzerakoan e, genero ikuspegi zertatzea funtzeskoa dala eh emakumeentzako trampa bat ez